Bai, bizkarreko mina. Izaten duzu? Bai, daukat eskoliosis, orduan mina handia daukat. Honekin, ez baduzu minik, hilda zaudela. Alguno ibuprofeno cuando dolor de cabeza, pero nada más. Yo nada, nada de nada, no estoy tomando nada ni nada. Ahora mismo estoy genial. Kaixo, gaurko saioak minari buruz daukagun ezagutza guztia hankaz gora jarriko du. Min iraunkorrari aurre egiteko estrategia farmakologiko tradizionalari bestelako ikuspegi bat ari zaio gehitzen azken aldian. Esango banizue burmuina dela mina benetan sortzen den lekua. Hori da gaurko saioan erakutsiko dizkizuegun mina tratatzeko bide berrien abiapuntua. Burmuinak ikasi egin dezake minari aurre egiten. Has gaitezen. Eunen lesio edo kalte potentzial bati gorputzak ematen dion erantzun konplexua da mina. Babes mekanismo bat da, balizko kalte batez ohartarazten diguna. Kolpe batek, erredura batek edo gehiegizko presioak nozizeptorei eragiten dienean hasten da minaren prozesua. Nozizeptoreak minaren errezeptore espezializatuak dira, eta larruazalean, muskuluetan, artikulazioetan eta beste ehun batzuetan daude. Estimulu mingarri bat jasotzen dutenean, seinale bat bidaltzen dute garunera, nerbio zuntzen bidez. Garunean, talamoak, garunazalak, sistema limbikoak eta emozioekin eta memoriarekin lotutako beste eremu batzuek seinalea interpretatzen dute. Minari emandako erantzuna batzuetan kaltea murrizteko erreakzio bat da, adibidez, eskua sutatik bizkor kentzea. Garunak egokitzapen mekanismoak ere aktiba ditzake, endorfinak askatzea adibidez, sentsazio mingarria arintzeko. Hortaz, mina defentsa mekanismo bat da, gure gorputza kalte posibletatik babesteko helburua duena, eta nerbio sistema eta garunaren artean garatzen dena. Izaskun Hernández Kalbar anestesiologoak urteak daramatza pazienteen minari aurre egiteko lanean. Gaur egun Urdulizko ospitalean dihardu minaren unitatean. Ospitalean bertan egin digu harrera, minari buruz dugun jakin mina asetzen laguntzeko. Kaixo Izaskun. Kaixo. Guk denari deitzen diogu mina, baina min guztiak ez dira berdinak, ezta? Bueno, bakoitzak dauka bere mina, eta bakoitzak sentitzen du bere mina. Pertsona bakoitzak. Hori da. Orduan horrek dauka zerikusirik bere egoerarekin edo bere lesioarekin, depende. Orduan ezin dugu esan norbaitek ez daukala minarik edo zure mina da berarena baino gutxiagoa, bakoitzak dauka bere pertzepzioa. Zer min mota daude? Badago sailkapen bat egiterik? Normalean hitz egiten da audo edo kronikori buruz, eta sailkatzen da denboraren arabera. 3 edo 6 hilabete baino gutxiago irauntzen badu, esaten diogu agudoa. Eta hori baino gehiago, kronikoa. Kronikoa ala iraunkorra, hor badago kontzeptu aldaketa bat, ez da? Bai, hori da. Kronikoa holan deitu dio tradizionalki, hori da. Baina gaur egun saiatzen ari gara beste termino batzuk erabiltzen, adibidez, hori persistentea edo iraunkorra, hori da. Hitzak oso garrantzitsuak dira, eta hitz horiek mina egin dezakete. Orduan, kronikoa eramaten du pentsatzen, zer betirako izango dela, eta pixkat estigmatizantea edo.
Oraintxe aipatu duzu, pertsona bakoitzak bere erara edo sentitzen duela mina, ezta? Min berdinak bi pertsonari desberdin eragiten diote edo sentitzen dute, ezta? Zergatik? Azkenean, lehen esan duguna, bakoitza dauka bere egoera, bere bizitza, bere oroimenak, orduan, azkenean, estimulo berdina bi pertsonentzat ez da izango inoiz berdina. Mina neurtzeko modu objektiborik bada? Zuk hainbesteko mina duzu. Bai, saiatzen da neurtzen, ez da erresa, daude eskala batzuk, esateko, nondik nora auzu mina, kuantifikatu edo. Hori da, batzuta bekarri egin duzu. Hori da, orduan, adibidez, daude eskala batzuk, eta hemen agertzen da, zerotik hamarreraino, zenbat daukazu. Alegia neurtu bai, baina zure eguneroko bizitzan eragiten dizun, edo ez, hori ere garrantzitsua da. Hori oso garrantzitsua da, azkenean hori da, beraien ze modutan afektatzen duen pertsonan. Zer egin dezaken eta zer ez. Hori da, hori da. Muturreko egoera bat izan daiteke pertzepzio horretan, minik sentitzen ez duen jendea bat dela, ez da? Hori irakurri dut dezaket hori abantaila den, ala arriskutsua den. Oso arriskutsua da. Mina sentitzea oso arriskutsua da. Azkenean minak babesten gaitu. Bizirik gaudela esaten dugu. Hori da, bai, badauka bere funtzioa eta agertu behar da. Batzutan, gaixotasun batzuetan oso gutxi, ez dute minik sentitzen. Orduan, zauri bat baldin badaukate, haiek ez dira konturatzen eta zauri hori infektatu aldezake. Orduan, baina batzutan ez da agertzen, baina hori da beste modu bat pertsona babesteko. Adibidez, adrenalinaz beteta gaudenean ez dugu sentitzen minik dugunik, lehenik behar bada ies egitea da, arrisku horri ez da, sute batean edo istripu batean. Hori da, orduan horrekin geratzen da nahiko argi, lesioa eta mina gauza desberdinak direla, eta gauza biak agertu daitezke banatuta. Saioa hasteko esan dugun minak, burmuinak sentitzen duela. Mina ez dugu sentitzen burmuinan, sortzen da burmuinan, azkenean. Sentitzen dugu mina, gorputzeko leku baten. Ebakuntzaren ondorengo mina gutxitzeko helburuarekin, Basurtuko ospitalean ekimen berri bat abiatu dute. Minaren maila etengabe kontrolatzean oinarritzen da. Horretarako, erizaintza guneetan monitore handiak jarri dituzte. Eguneko 24 orduetan, paziente guztien mina zenbatekoa den erakusten dutenak. Semaforo baten antzerakoak dira. Une honetan dena dago berde. Kolore bat edo beste jartzeko mina zenbatekoa den jakiteko IEA eskala erabiltzen da. 0 eta 10 arteko eskala bat da, eta pazienteak berak erabakitzen du zenbateko mina duen, zenbaki bat hautatuz. Se llama Lourdes, prótesis de rodilla y ha ido todo muy bien, ¿eh? Está con dolor, un poquito y demás. Egunon, Lourdes. Aquí estamos. Valentín, de la unidad del dolor posoperatorio, y Irati, de la fisio que te va a hacer, ¿eh? ¿Tú qué dirías? ¿Que tuviste más dolor o menos dolor de la idea que te habías hecho tú en un principio, eh? Menos dolor. Vamos, que no tuve nada de dolor ayer. Muy bien. Cuando estamos en reposo en la cama, ¿dolor tienes? ¿Molestias? No. Nada. Nada. Vale. El EVA en ese momento sería de... 0. 0, perfecto. Cuando te has levantado, cuando haces los ejercicios, ¿el dolor aumenta? Sí, vale. Hoy sí. Va disminuyendo. Digamos que estoy en el moderado, entre 3 y 5. Eso, deslizando el piecito, vamos hacia adelante y hacia atrás. ¿Vale? Norberak bere minari balioa jartzeak erabat subjektiboa dirudi. Baina behin zenbakia emanda, objektibatu egiten da.
Ebakuntzaren ondorengo minaren aurkako lana pertsonen zaintza integral moduan ulertzen dute hemen. Izan ere, muturreko min hori ez bada ondo tratatzen, pazientearen bizi kalitatean eragiten du, eta okerrenean jarrita, muturreko mina min iraunkor bihur daiteke. Muturreko minak bihotzeko arazoak sor ditzake, arritmiak, hipertentsioa edo takikardiak. Liserik eta aparatuan ere eragiten du, botaka edo botagura eragin ditzake. Arnasbideetako arazoak ere sortu ohi dira minaren ondorioz. Eta beste maila batean, antsietatea eta arazo psikologikoak ere bai. Horregatik dituzte muturreko mina bizkor kentzeko tratamendurako protokolo zorrotzak. Guk atalase batzuk ezarri ditugu erreskatea jartzeko. Paziente baten ebaluaketa 3tik gorakoa bada, erreskate bat jarri behar diogu, min hori ez dadin muturreko bihurtu. Kasu horretan, analgesia ez opioidea jarriko genioke. Mina handia bada, protokoloz, gidan agertzen da idatziz eta denok onartuta, opioide bat jarriko genioke, mina baretu egin behar dugulako. Ezin dugu paziente bat ordubetez edo 2 orduz mina handiarekin eduki. Laguntza bizkorra behar du. Con dolor severo, 1 hora, 2 horas. Necesita un alivio rápido. Neurriak bizkor hartzeko helburuari begira, gutxienez egunean 3 ebaluaketa saio egitea ere arautu da ospitalean. Txandako bat. Nosotros hemos marcado como mínimo. Guk gutxienez txandako ebaluaketa bat ezarri dugu, baina minak gorantz egiten badu, erregistratu egin behar dugu. Erreskate bat badago, berriro egin behar dugu ebaluaketa, alta hartzerakoan ebaluaketa berri bat. Hau da, gutxienez 3 dira. Es decir, que como mínimo son 3. Oso gainean daude, segurtasuna ematen dizute. Galderak egin eta egin ibiltzen dira. Minik baduzu, ondo zaude? Lasai? Ekimen horiek guztiak Basurtuko ospitaleko minaren unitatean abiatu ziren, baina dagoeneko ospitale osora zabaldu dira. Izan ere, emaitza onak ematen ari dira. Gainera, minak ez ditu sailak edo espezialitateak bereizten, eta mundu guztiari eragiten dio. Minari aurre egiteko nahian eta ekimenean, Basurtun garrantzia berezia izan du minaren batzordeak, ospitaleko lan sail guztiak biltzen dituen egiturak. Guk nahi duguna pazienteak eroso egotea da. Etxera joan daitezela jakinda gure esku zegoen guztia egin dugula mina baretzeko. Está en nuestra mano para aliviarle el dolor. Moztutako gorputz adarrek min ematen dute? Ez. Anputatutako gorputz atal batek ezin du min seinalerik bidali. Baina galdutako gorputz adar horri dagokion garuneko eremuak aktibo jarraitzen du. Eta horregatik, anputazio bat jasan dutenen 80%ik min handia edo azkura sentitzen du. Adar mamuaren sindromea esaten zaio horri. Eta izena oso ongi jarrita dauka, garuna baita existitzen ezten seinale baten interpretazio okerra egiten duena. Sentsazio hori oso bortitza izan daiteke. Eta moztutako gorputz adarra ez dagoenez, tratamendu farmakologikoek ez dute gehienetan eraginik, eta muñoiaren nerbioetan eragiteak ere ez. Plastikotasun neuronala landu behar da arazoari aurre egiteko. Laburbilduz, ez, moztutako gorputz adarrek ez dute minik ematen. Kasu horietan, garuna oker dagoela esan daiteke. Hitz egin dezagun orain tratamenduei buruz, tratamentu mota erabiltzen dira. Hasteko, adibidez, guztiok erabiltzen dugun zerbait dira antiinflamatorioak. Noiz eta nola erabili beharko genituzke? Bueno, ez dira oso ondo erabili orain arte. Nik uste dut gehiegi erabili dira mina
Iraunkorran, adibidez, ez dago gomendatuta, ze ez dauka eraginik. Hori da. Eta gero, adibidez, agudoan, bai dauka bere lekua, baina bai ezin da luzatu hainbeste. Eta gero badaude beste tratamendu batzuk, badaude opioideak, badaude teknikak, botoxa ere bai erabiltzen da, kirurgia. Min bakoitzamentzat tratamendu jakin bat erabiltzen da? Bueno, hombre, normalean bai badoaz pixkat pentsatzen badugu patologia batentzat badago zeo zer bai zuzen goaz, baina bai horren ingurutik beste gauza gehiago egin daitezke, ez da bakarrik tratamendu bat. Tratamentuek beti funtzionatzen dute? Ehuneko unean ez. Eta lehen esan duguna, ezin dugu egin gauza bakarra pertsona batekin. Albondorioak ere izaten dira kontuan tratamendu aukeratzerakoan? Ondorioak horiek badaude beti medikamentu guztiekin. Eta garrantzitsua da pertsona batzuentzat ez emotea, adibidez, ez dakit, botakagoak ematen badu eta ebakuntza egin badiote eta oso arriskutsua da botaka egitea, beste gauza bat erabili behar duzu, hori kontrolatzeko. Baina batzuetan ez da jakiten nondik datorren mina, ez da? Zer egiten da horrelakoetan? Hori da, bueno, gaur egun badakigu beti nondik datorren mina. Beti dator leku berdinatik, badator burmuinatik, eta batzutan badauka oinarri fisikoa, mina agertzen bada belaunan, ikusten dugu belaunan zeo zer dagola, justifikatuta dago, eta beste batzutan ez. Orduan badakigu nondik datorren, baina oinarria ez dago hemen. Etorkizunean minik ez dugu izango, zaki tratamendu berriak badatozen, zeintzuk diren joera berriak tratamendu horietan? Mina beti izango da, ze mina esan dugunez erabilgarria da. Azkenean, daramagu denbora pilo bat pentsatzen gauza batzuk oker, eta horrek egiten du kalte oso handia. Min ematen du. Orduan, erabiltzen dugu pedagogia gauza horiek zuzentzeko eta pazientea animatzeko gauza desberdinak egiteko mina dagoen bitartean. Oso interesgarria, minaren inguruko elkarrezketa. Eskerrik asko. Zuri. Nire ibilbidea oso luzea izan da, urte asko izan dira, esango nuke 40 urte inguru pasa ditutena migrainak sufritzen. Orduan 40 urtetan, pentsa dezakezue zenbat espezialista, zenbat gauza ezberdin, hasiko banitz kontatzen eskezen duke bukatuko. Orduan, esate izu pasa naizela medikazioa, botosa, infiltrazioak denetatikan, eta atea naiz, orduan ni atea naiz, besteke ateatzeko aukera hori izango gen, hori pentsatzen dut. Emakume tolosarronek migraina oso gogorrak jasan ditu 40 urtez. Denbora horretan espezialista ugari bisitatu ditu, eta arrakastarik izan ez duten hainbat eta hainbat tratamendu probatu ditu. Hala ere, arazoa gainditzea lortu du. Guztiz gaindituta.
ikasi dut, desikasi dut migraina zertzen. Hori nola egiten da? Ba, ez da, a ber, da norberak bizi behar duen prozesu bat. Hori da Gasteizko Salburuako osasun zentroan egiten dutena. Iaz ireki zuten hemen minari modu aktiboan aurre egiteko unitatea. Minaren teoria eta talde fisioterapia eskaintzen diete migraina, fibromialgia eta bizkarreko mina duten pazienteei. Mina ulertzeko moduaren aldaketa da unitatearen proposamenaren oinarria. Zalantzan jartzen dute minak beti jatorri fisikoa duenik. Hau da, pazienteek pairatzen duten min horrek gorputzean dagoen lesio fisiko batean jatorria duenik. Argi utzi behar da, min iraunkorrari buruz ari direla, ez kolpe batek eragin dezakeen min akutuari buruz edo min onkologikoei buruz. Entonces, el dolor ya no lo tenemos que entender. Ez dugu pentsatu behar mina denik sentitzen dugun lekuan gertatzen ari den zerbaiten erreflejua. Para percibir dolor, mina sentitzeko ez dugu zertan gorputzean lesiorik izan behar. Nahikoa da garuneko eremu bat, sare neuronal batzuk aktibatzea, mina hautemateko. Es suficiente para tener dolor. Minaren arazoari aurre egiteko, baliabide asistentzial eta ekonomiko asko erabiltzen dira, eta era guztietako botikak. Askotan urte luze hartu eta medikazioaren albo ondorioak jasaten dituzte pazienteek. Antiepiletikoak eman zizkiten, hasieran ere, iruditzen zaizu zerbait diteizuela, baina denborakin berdin jarraitzen nunez, eta ia bukatu nun azkeneko urtetan antidepresiboekin. Y vais pensando a ver cómo vais a pasar el resto. Iñaki está mirando ahí al aro como a ver cómo paso por el aro. Beste herrialde batzuetako esperientzietan oinarrituta, min iraunkorrari aurre egiteko bide berri bati heldu diote Gasteizen. Zenbait urtez borondatez hartatu zituzten pazienteak. Azterketa kliniko bat ere egin zuten 120 pazienteekin. Eta emaitza oso onak izan zituzten ohiko tratamenduekin alderatuz. Hicimos evaluaciones a los 3, 6 y 12 meses. 3, 6 eta 12 hilabetetara ebaluatu genituen eta neurtu genituen aldagai guztietan hobekuntza ikusgarria izan zen kurtsoa egin zutenen artean. Incluso en todas las variables. Onartzeak minaren jatorria burmuinean dagoela eta ez mina sentitzen dugun gorputza talean, mina ulertzeko modua aldatzea eskatzen du, eta aldaketa hori ez da erraza izaten. Primero tenemos que conseguir Lehenik eta behin lortu behar dugu pazienteak onartzea ematen ari garen informazio hori. Konfiantza boto bat eskatzen diegu, uste zaharrak utzi eta guk emandako informazio berria jasotzeko. Unitatera iristen diren paziente gehienek urte asko eman dituzte medikutik medikura, arazoa konpondu ezinik. Hemen minari buruzko teoria eta fisioterapia jasotzen dute. Kasu guztietan taldean hartatzen dituzte, eta ez dute jasotzen ez botikarik, ez beste tratamendurik. Esplikatzei biologiako oinarri batzuk, eta, laguntzen dizue pixka bat ulertzen. Pazienteek minaren inguruko inkesta batzuk betetzen dituzte, eta mediku edo erizainak elkarrizketa luze bat egiten diete. Helburua da beren historia pertsonala ezagutzea. Jakin nahi dute mina nola eta noiz hasi zen, bilakaera nolakoa izan den, eta zein tratamendu egin dituzten. Elkarrizketa berean unitateari buruzko informazioa jasoko dute. Hemen eskaintzen diren programetan parte hartu, ala ez, pazienteek eurek erabaki behar baitute. Y luego ya decides si quieres participar en la propuesta que yo te voy a hacer. Saio teorikoetan minari buruzko usteak zalantzan jarri eta fisiologiari buruzko azalpenak ematen dira.
lo primero que hacemos es decirles que creemos su dolor. O sea, que esto no es que nosotros cuestionemos el dolor. Guk ez dugu inoiz zalantzan jartzen haien mina. Badelako jendea hasieran ezin egona adierazten duena. Zalantzan jartzen duguna da min horren zergatia. De por qué tienes ese dolor. Eta orduan, eskertzen duten lehenengo gauza da, norbaitek entzutea, norbaitek interesa azaltzea bere egoerarekiko, eta horrek ja bakarrik ondo sentiarazten ditu, ez? Orduan gustora daude. Eta ikustea beste modu batera abordatzen dela edo lantzen dela bere arazoa, horrek ere pozik jartzen ditu eta gustora sentitzen dira. Eta gero ja dator bakoitzaren lana eta bakoitzaren hobetzea edo prozesu hori. Eso que has llegado mejor de lo que pensabas. Sí, me costó venir andando, he venido, pero bueno, he llegado. Migraina dutenen kasuan eskatzen zaien lana da, minari buruzko liburu bat irakurtzea, bideo batzuk ikustea eta hausnarketa pertsonala. Min eragilei buruzko hausnarketa izango da puntu garrantzitsuetako bat. Izan ere migraina dutenek janariarekin, hego-haizearekin edota asteko egunekin lotzen dute arazoa. Kasuan kasu, oso arrazoi ezberdinak izan daitezke eragileak. Nos metemos a saco con los desencadenantes. Lehen egunetik proposatzen diegu, saiestu beharrean aurre egiteko eragilei, beldurri gabe eta kalte egingo ez dien konbentzimenduarekin. Egiten nun migrainak eskatzen zitenaren kontrakoa, ez? Orduan, hasiera gogorra izan zen, eta hausnarketa horietan hasi nintzen nabaritzen aldaketak zeudela. Baina, pixkanaka, batez ere hori kalea ateratzen, gauza ezberdinak iten. No se puede repetir, ¿vale? Elegir a alguien y pasárselo. Vamos a hacer la primera ronda. Fibromialgia eta bizkarreko mina dutenen saioetan, ariketak, gorputza mugitzen hasteak, garrantzia handia du. Izan ere, ezgaitasuna handia sortzen duten minak dira, eta kasu batzuetan, pazienteek mugimendua oso mugatuta dute. Gure helburua ez da bakarrik muskuloa lantzea edo artikulazioak lantzea, baizik eta askotan mugimendua despenalizatzea, ez? Mugitzeari beldurra kentzea, gai ikustea berriro gauzak egiteko edo mugitzeko edo ariketa batzuk egiteko gai garela. Eta beldur hori kentzeak dakar gure kapazitateak edo gure gaitasun horiek gero eta handiagoak izatea. Jolasa eta ariketa erabiltzen dute taldeetan. Hau da, ariketa bat egiten duten bitartean, mugitzen diren bitartean, eragiketa matematiko edo kognitibo bat egiten dute. Garrantzitsuena izan zen egun batian oso gaizki neola, eta ezer egin gabe, bapaten hasi nintzen etxeko gauzak, ostras, desagertu inda. Ez? Eta dices, ostras, ja ez daukat, eta hoi nire buruan zan impensable, hoi ez zan inoiz gertatzen, baino gertatu intzan. Holaxeaz izan, nik esango nizuke 3 bat hilabete behar izan nitula. Agarrar, la colchonetilla, ¿vale? Hay que sostenerlo encima de la mano y un poquito separado del cuerpo. Que le tiremos a la compañera la pizza. Unitatearen emaitzen jarraipena egiten ari dira, eta lortzen dituzten ondorioen arabera, min iraunkorrari aurre egiteko modu berri hau, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko beste eskualde batzuetara zabalduko da. Minaren beste motorrean dago plazerra. Ark bezala funtzio evolutiboa du. Bizirik irauteko eta ugaltzeko sariren bat sentitu behar dugu zenbait ekintza egitean, adibidez, jatean edo harreman sexualak izatean. Burmuinan ditugun sari zirkuitu horiek gainera oso indartsuak dira. Xaguekin egindako esperimentuetan ikusi da animalia hauek gai direla mina eragiten dien ibilbide bat egiteko, aldez aurretik badakite bukaeran plazerra ematen dien palanka baten dagoela. Gizakion burmuina konplexuagoa da, noski. Plazerra ematen digute harreman sozialek, arteak, kirolak, eta beste ekintza askok eta askok, tartean gauza berriak ikasteak, adibidez, Teknopolis ikusten dugunean.
gaurko saioak minen baino plazer gehiago eragingo zizuela espero dugu. Datorren astera arte, agur!